Eguerdion Joseba eta Sukalderriko familia guztiari. Ander naiz, ongi etorri Donostiako Alde Zaharrera eta zehazki txuleta jatetxera. Gu 2007an ireki genuen txuletako ateak. Egon ginen txuleta baino lehen 7 urte Madrilen, aukera hau sortu zen eta pentsatu gabe, nire lankidea edo sozia Marian Garmendia eta nik etorri ginen. Gure filosofia izan da, etxeko jendeari zaindu, bezeroak baino lagunak. Hemen garrantzia dauka haragia eta batipat parrilla. Gehienetan da importazio haragia. Bereziki Alemaniatik ekartzen dugu haragi gehiena. Batzutan, inguruko txuleta bat ikusten badugu oso ona dela, erosten dugu dudarik gabe. Gure karta da oso tradizionala, baina gure erara ebai pixkat innovatu ez, baina gehien gustatzen zaiguna da demoraldiko produktuarekin lan egitea. Eta daukagu sorte hori lur honetan hainbeste produktu hain zoragarri aukitzea. Eta txuleta jatetxea ondo ezagutzeko hoberena zer da? Ona etortzea eta probatzea. Ez da? Guazen sukaldea eta guazen errezeta bat egitea. Gaurkoan, hengo dugu olagarro solomilloa edo azpizuna. Osagaiak dira hauek. Olagarroa, patata, tipula, ozpina, pipera utxagorrilla, batxuria, kaiena, salmaldon edo sallodia, eta ditugu mojo gorria, mojo berdea, olioa eta limoi pixkat. Patatak moztuko ditugu eta tipula txikitu. Hau izango da gero gure plateraren basea. Kazuelan jarriko ditugu katiluan, jarriko dugu hemen, baia eskatu, gatza jarriko dugu eta ongi nahastu, olio hartuko dugu, patatak tapatu arte edo kubritu arte, horrela. Eta listo, hau prest daukagu, hasiko orain, labera, guazen. Patatak labean ditugun bitartean, olagarroa parrillan jarriko dugu. Baina lehen, botako diogu olio pixkat, engrasatu pixkat, parrillan ez gelditzeko hor pegatuta. Así que, honekin ja parrillara goaz. Oso garrantzitsua da, gero refritu egiteko, hau gorditzea. Hau da, egosi dugun olagarroaren gelatina. Parrilla honek eman digu postasun handiak. Adibidez, gastronomikako lehenengo saria irabazi genuen 2 urte jarraian. Olagarroari gutxi falta zaio, hasi que refritua prestatuko dugu, bai? Jartzen dugu sartei batean, sartei txiki batean batxuria, kaiena batekin, orain olioa, sutan jarriko dugu, limoia pixkat, txantxa batzuk, ozpina beste txantxa batzuk, eta orain, el truco del almendruko. Lehengo gelatina eta olio pixkat. Eta gero hau olagarroari, botako diogu gainetikan eta ematen dio una vidilla del copón. Vale, patatak prest ditugu, así que guazen jarraitzera errezetak egin, bai? Patatei olioak kendu, bai? Pein ditugu ja lehortutak patatak, jarriko ditugu hemen platertxo batian, eta birrindiko ditugu pipera utxagorriarekin. Hau diala, las patatas revolconas. Jende asko ez du jakingo, baina ni Madrilen egon bitartean, Real Madridko sukalderia izan nintzen, eta zen la época de los galácticos, bekan da jende horri. Baina argi euki, ni txuri urdina naizela, eta kopa gauria dela, eta gora Real. Hau prest dago, eta guazen platera montatzea, bai? Olagarroa moztuko dugu, plateraren basia, la patata revolcona. Orain saltxak botako dizkiogu, mojoak. Orain ja jarriko dugu olagarro azpizun dotore hau. Eta azkenik, la madre del cordero, dala hau, ematen dugu toke bat honekin, que vamos. Eta gatza maldon pixkat horrela, eta honekin. Bueno, Joseba, pinta garra dauka, probatu nahi badezu, bakizu. Donostiako txuleta jatetxera etorri eta dastatu. Oso gustora hartuko zaitugu. Agur!